Ongi etorri ikerlariren bigarren podcast honetara, eta dakizuen bezala UEUk euskaraz ikertzaileei eskaintzen dien txokoa daukagu hemen. Eider Saragoeta naiz, ikertzailea, eta ni ere pixka bat harrituta nago hemen egoteaz, eta saio honetako aurkezlea izateaz, baina, gai hau alde batera utziko dugu, eta gaur ikertzaile euskaldunak izango ditugu gurekin. Saio honetan egunerokotasunean garrantzitsuak diren hainbat gai landuko ditugu, eta gaurko podcastean etxetik mundurako ikerketa izango da protagonista. Horretarako, 3 gonbidatu dauzkagu, eta 3 gonbidatu hauek gaurko saioan zehar lagunduko digute gai honi ari mutur desberdinak sortzen eta hoiek lotzen saiatuko gara gure podcast honetan. Lehenbizi gustatuko litzaidake Olatz Leturiaga Angoitia Zarauztarra aurkeztea. Bera hizkuntzalaria eta filologiako doktoregaia da, eta bere tesian Gipuzkoako erdialdeko euskara aztertzen dabil, ikuspegi historiko dialektologiko horretatik, baina, kontatuko diguzu gero ere pixka bat gehiago agian zertaz doan zure gaia eta argitzen saiatuko zara. Bestetik Gontzal Carrasco gurekin daukagu gaur, ongi etorri. Historialaria da, gernikarra, eta trikitiaren ibilbidea eta iruditeria kolektiboa aztertzen duen doktoretza tesiarekin ari zara ez aurregunean. Publizitatea eta ikusentzunezkoen komunikazioaren sailean hain zuzen ere, eta, ongi etorri zuri ere. Zerri asko. Eta gure maiaren beste aldean, Polinguel daukagu, zuzenbidean doktorea da, eta bere tesiaren izenburua torturaren impunitatea Espainiako konsolidazio demokratikoan, Euskal Herriko kasua. Izenburu hori, letra larriz markatzekoa, eta gaur egun Euskal Herri elkargoan lanean ari zara aholkulari gisara ez. Orduan, ongi etorri guztioi, espero dut lehen urduritasun hauek gaindituta gero gorko saioan goxo-goxo joango dela, eta saiatuko gara gaurko gaiari heltzen, etxetik mundurako ikerketari hain zuzen ere. Eta hasteko gustatuko litzaidake galdetzea globalizazioaren munduan zer nolako garrantzia duen gertukoak ikertzea. Askotan bidean galtzen garelako, ez? Haunditasun horretan, baina zergatik hemengoa, lokala, gertukoa? Globalizazioarekin geroz eta berdinago edo ari gara bihurtzen ez da. Eta horrek badu arrisku bat. Bertakoa edo gurea dena, gurea diren bere izgarriak edo galtzeko ez da. Eta alde horretatik uste dut garrantzitsua dela globalizazioaren munduan gureari ere eustea. Eta ez dakit askotan esaten da ez da zergatik hitz egin adez euskaraz gaztelania, frantsesa edo ingelesa bezalako hizkuntza hegemonikoak edukita. Eta berez erantzuna sinplea da ez da gurea delako eta guk egiten ez badugu feste inork egingo ez duelako. Orduan ikerketaren aldetik ere iruditzen zait guri dagokigula horri eustea eta horretan. Eta horretan aritzea, ez? Horretan eragitea. Globalizazioaren kontzeptu hori apur batez, globalizazio honetan gure tokiko kontuak ikertzeak daukan garrantzia, eta zuk esan duzunaren arira burura datorkit baten gonintzela Andaluziako ikerlari batekin izketan, eta nik nire ikerketa azaltzen nion, trikitiza ikertzen nuen, eta oso tokiko kontua zen, eta berarekin berbetan eta esaten zidan, oso tokikoa da, oso bitzia da egiten duzuna, baina zuek ikertzen ez baduzu zuen kontua nork egingo du. Eta egia da kanpoan ikertzen dutela, ikertzen dituztela euskal gaiak eta ikertzen gaituztela, baina guri ere badago ez da jakina. Hori eta gainera, orain uste dut globalizazioa aipatzen dugunean, zientzia eta ikerketa aipatzen aldugu, zeren esperientziatik abiatzen bagira zientzia sortzeko eta ikertzeko, nolaz egiten aldugu zientzia mundu globalizatu batean kasuak aztertu gabe ez, tokiko kasuak edo lokala. Orduan nik uste dut
globalizazioaz baino dela zientzia bera. Ze zentzu emaiten diogun zientziare eta nola egiten dugu zientzia ez. Abiatzen gira gainetik ulertzeko tipia edo alderantziz eta nire kasuan hori egin dut ez. Teoria bat sortzeko, kasu bat hartu dut eta gero konparatu. Eta nik uste dut zientziare ekartzen diola ere tokikoak. Eta tokiko gai gabe ez dela zientziarik egiten. Orduan alde hortatik ere interesgarria da ikustea ze eragin ukaiten alduen zientzia globalizatu bat agian tokikotasunak aztertu gabe. Eta badela ez, lotura elkarlan hori, batak bestea elikatzen duela eta bata bestea gabe ere askotan zentzu gabea bihurtu daitekela ez. Zein ezaugarri dituela uste duzue, gertuko ikerketak egiteak, baditu ezaugarri bereziak, nola irudikatzen duzu edo nola planteatzen duzu, Bueno, ba. Bai, ez. Esan nahi nuen, gertuko ikerketa azkenean esaten dugu, ezta? Baina kontua da nork egiten duen gertuko ikerketa da guk egiten dugu, bertokoa garelako. Eta iruditzen zait, gure gaiak guk ikertzea oso ondo ezagutzen ditugun gaiak direla, eta kanpoko batek ere ikerlezake gure konturen bat edo dana dalakoa, baina ez da helduko garen tokira, ez da. Bestalde batetik ere, uste dut, niri behin behintzat gertatzen zait, trikitilaria naiz, trikitisa mundua oso ondo ezagutzen dut, oso sartuta nago bertan, larregi ere batzutan uste dut, eta gertatzen zait, askotan esaten dut distantzia behar dudala, hortik atera behar naizela, objektibizazioaren edo metodo zientifikoaren izenean, ez da era batean. Bai, gaurko saioan ere hori, aurreko asteko saioan ere hori komentatzen ari ginen, gaurkoan ere atera da, aurreko astean komentatzen zuten hori begiradak, ez? Nondik begiratzen diogun gure gaiari, nork begiratzen dion ere, eta nola egiten dugun horretan aipatzen ari zinena, ez? Batzutan ere distantzia behar da, beste perspektiba bat, beste iritzi bat, ez? Oldin? Bai, nik uste dut hor azpimarratzen alduguna dela implikazioarena, badira hainbat ahlo nun implikatu behar giren nunbait ulertzeko nola funtzionatzen duen munduak ez, gure tokikotasunean ere bai, adibidez kulturalki, sozialki, politikoki, behar dugu ulertu ze pasatzen den jendarte hortan ez. Eta nik uste dut implikazio horrek desmartxa berezi bat eskatzen duena, adibidez hizkuntzarena, Euskal Herria ikertzen baduzu eta euskara ez baduzu menperatzen, zerbait galduko duzu. Eta hori, nik uste dut biziki importantea dela azpimarratzea, ze gu gai gira Euskal Herria aztertzeko, euskara dakigulako, ez? Eta beste batzuk ikertuko dute, baina oartuko dira anitzek, zerbait utxe egiten dutela. Eta desmartxak berez hori eskatzen du. Bai. Askotan ere beste begirada batetik, ez, ikertzen denean edo lana egiten denean oso ondo esan duzun bezala, ez, zati bat agian galtzen da, edo agian ere sortzen dira beste gai batzuk, edo beste zalantza batzuk, beste kezka batzuk. Bai. Ez dakit, nire kasuan dialektologia historikotik, dakidanagatik, berez, erabiltzen ditugun metodoak eta lanabesak, berak dira, beste hizkuntzetako dialektologia historikoa egiten dutenekiko. Beraz alde horretatik ez du ezaugarri berezirik. Gero egia da euskal dialektologia historikoak badituela bere ezaugarriak, beste hizkuntza batzuetan baino datu historiko gutxiago ditugulako, eta aurre historiko gutxiago, eta horrek eskatzen dugu datu gutxi ditugun leku bateko historia berreraiki behar izatea eta ez da lan errazardun. Baina esan bezala berez metodologia eta lanabesak berak dira. Gero kontua da ikertzailean hori begiratzen duen. Hori da. Bai, eta ditugun datuak eta hori guztia baina. Hori ere garrantzitsua da, ez? Galdetu nahi dizuet, zein konexio egiten dira etxeko ikerketa eta ikerketa globaletan ezagutza partekatzeko? Badago lotura hori, ez? Zuk aipatu duzu, ez? Dialektologiaren kasuan badagoela, ez? Lotura bat, ez dakit. Bai. Bueno, egiten dira nazioarteko ikerketa egitasmoak, ez da? Egiten dira nazioarteko kongresuak, ni neu, enaiz, gehiagi bili, momentuz etxetik gehiago nabil, baina, inguruan ditudanak, joan dira nazioartera, eta esan didate, horrelako testu inguruak egokia direla,
gure ikerrarlo berean, beste hizkuntza batzuetan lanean dabiltzan ikerlariak eta ikerketak berak ezagutzeko, ez da, pixka bat nola lan egiten duten, nola egiten dieten aurre arazoei, eta alakoak ikasteko, ez da, horretarako baliagarri direla nazioarteko harreman horiek. Bai, nire nazioartan naiz larri ibili, bai gauza bera, kultura ikerketetan gauza bera gertatzen da, ez da askotan bai hizkuntza gutxituak, kultura gutxituak edo hain bereziak diren gure kasua bezalako beste adibide batzuk badaude, eta eurek ere euren ikuspegia eta badaukate, eta metodologia konparatibo horiek oso garrantzitsuak dirudite, nire ikerketa diseinatzeko momentuan ere ibili nintzen ez da begira, artikulu desberdinak, ikerketa desberdinak, tesi desberdinak ikusi nituen, eta oso kontu desberdinak ikertzen ziren, baina beti ziren kultura arlokoak, eta asko ikusten nituen kultura ez hain hegemonikoen kasuak zirela, esate baterako flamenkoaren kontua edo Galiziako pandero jolen kontua, eta nik nire ikerketara ekartzen saiatu nintzen, eta nire diseinua nire metodologia diseinatzeko erabili nituen. Beraz, konexio horiek ezinbestekoak dira. Bai, aberasten duelako, ez, ikerketa hori. Hori da, aberasten du, eta gure kasuan, teoria bat eraikitzeko asmoz gaude, behar ditugu begiratu, ez, besteak, eta nik aipatuko dut nire erana, eta ez dut konparatzen besteekin, ze desberdinak gira denak eta desberdinki lan egiten dugu. Baina adibidez, nire kasuan ez banitu konparatu sistema judizialak, nintzateke oartu nolako ez berdintasuna zen Espainiako sistema judiziala eta bestean artean ez. Eta nik uste dut horrek garrantzia bat emaiten dizura ikerketari, eta gure kasuan agian bi estatu hegemonikoen nolaz baiteko akatsak eta nunbait realitateak aztertzen laguntzen gaitu ez. Adibidez, torturaren kasua aztertzeko, Frantziaren gerla Algeriaren kontra aztertu behar izan dut, eta horrek ere argitzen dizkizu gauza batzuk ez. Orduan nik uste garrantzia handi bat badela beste sistemak konparatzen ditugularik gehiago aberasteko. Utsuneak ere ez, askotan utsuneak identifikatzen laguntzen digu, ulertzen ere nondik gatozen, zein beste aukera eskaintzen dizkigun, beste ikerketa horiek, eta lokaletik egiten dugun horrek, nola aberastu dezakegun, edo zein beste begiradatatik ulertu dezakegun, ez? Pixka batzu Polina aipatzen ari zinen, askotan gure ikerketan agian zuzenean aipatzen ez diren, atzeko ikerketa lan bat egoten delako, eta horrek laguntzen digulako iristen, ez, gure gaira edo gaur egunean aztertu nahi dugun horretara, ez. Ze agian ez dut zure tesia irakurtzeko aukerarik izan, baina agian Algeriako gudaren kontu hori ez duzu asko aipatzen edo ez da agertzen, ez. Orduan ikerketatik kanpo mundu bat gelditzen da, baina gero tesian edo argitaratzen dugun beste lanetan, ez, horren isla da nolabait badago, ez, atzean izkutuan edo gordean gelditzen dena, baina guri lagundu diguna puntu horretaraino iristen, ez. Eta era berean gure ikerketek ere lagunduko dute etorkizun batean edo aurren dauden ikerketa guztiak. Hori da, zubi lan hori sortzen da ere ez, beste batzuei horrela esango dut, baino, inspirazio iturri horretarako baliagarri izango zaie sortutakoa ez. Gustatuko litzaidake, orain pixka bat bakoitzaren gaian murgiltzea, bakoitzak zuen ikerketa esparrua duzuelako, eta horren inguruan olatz galdetu nahiko nizuke, ea beste hizkuntza gutxituak ikertzerakoan nolakoa den, ez? Bertatik mundura egindako hori? Hizkuntza gutxituekin agian konexio gehiago egiten dira hizkuntzaren soziologiaren munduan. Guretzat printzipioz dialektologian ez dauka aldagai berezirik edo hizkuntza gutxitu izateak. Euskararen kasuan, beste hizkuntzetan gertatu diren bilakaerak eta aldakortasuna dago, ezta. Guk zera horretan gehiago begiratzen diogu dialektologia historikoaren arloan gu baino denbora gehiago daramaten hizkuntzei, esperientzia gehiago dutenei.
Adibidez, dialektologia historikoa asko ikertu da, hizkuntza erromantzeetan, hizkuntza germanikoetan, uralikoetan, eta bereziki, asko ikertu da, greziera zarrean eta ingles zarrean. Orduan, guretzat interesgarriagoa zentzu horretan, esan duan bezala, gu baino esperientzia gehiago duten hori begiratzea, nola lan egiten duten ikusteko, ze arazo izaten dituzten, ze gaienetan guk ere arazo berak izaten ditugu, eta arazo horiei nola egiten dieten aurre, ezta? Guk ere hori datek ikasi eta aplikatzeko. Eta horretan adibidez, eragina dauka Euskararen jatorria zein den, ez da oso argia, ez, gaur egun oraindik, eta ez dakit ikerketan horrek eragiten duen, eragiten dizuen, zuei aztertzerako garaian. Hori ez dakigu, eta orduan, ni naiz hain atzera joaten, Ni 16-19 mende bitarteko testuekin nabil. Nik testua ditugun garaia ikertzen dut. Ez naiz testuri gabeko garaira joaten, zeri beste Ipuin kontalariak alde batera eta beste garun bat behar da, eta beste dena. Beste jakintzarlo bat dela. Hori da, bai. Eta orduan, nire kasuan testuak ikertzen ditut, eta esan dudana, guretzat zailena da, ez daukagula nahiko genuken beste testu, eta horrekin moldatu behar garela, ez da dugunarekin, eta hori egiten dugu, eta horretan gabiltza, baina zailagoa da. Bai, askotan etxetik zaudeten ontzat, lagina adibidez garrantzitsua izaten da, testuak aztertzerako garaian beharrezkoa delako korpus edo kantitate asko eukitzea hori aztertzeko, xietasunetan sartu alizateko, beste ikergaietan ere antzerakoa dela pentsatzen dut, beste garlo batzuetan lan egiten dutenak ere behar dutelako, ez, korpus hori edo lagin hori zabala izatea, ikerketa emaitza esanguratsuak lortzeko, eta esanguratsu horretan ere garrantzia dauka, ez, bertako ikerketa egiten dugunean, garrantzia dauka ere, askotan lagin txikiagoa dugulako, eta gero datu zientifikoak ematerako garaian batzutan, agian badauzkagulako zailtasunak informazio hori zabaltzeko, eta guztiz lan egiteko, ez. Hori ere, garrantzitsua da, ez. Bai, ez dut aipatu, baina, dialektologian berez, grabazio eta inkesten bidez lortzen ditugu datuak, baina dialektologia historikoan ez daukagu horretarako aukerarik, eta horregatik, testuetara jotzen dugu, ez da hori, azalpen moduan, ze jendeak agian dialektologia ulertzen du, hori izkerak aztertzarekin, baina gaur egungo izkerak, ez da, eta kaso horretan guk iraganeko kontuak azartzen ditugu. Gustatuko litzaizuke agian norbait elkarrizketatzea, iraganeko norbait? Bai, nahiko nuke. Zein aukeratuko zenuke? Zein aukeratuko nuke ez dakit. Nik esan bezala, Gipuzko erdialdeko inguru horretan, izkera horiek aztertzen abil, ez da eskualde jakin batekoa, eta horrek ere zailtzen du kontua. Ze datu gehiago dira, esan dudan moduan, ez dira nahikoa testu, baina erabera nahikoa dira. Orduan, hortxe gabiltza, bai. Utziko dizut pentsatzen, eta agian okurritzen zaizu norbait elkarrizketa egin nahiko zeniokena. Agian hemendik urte batzutara podcast hau ere, aztertzen dute, gure dialektologiaren aztarna horiek zeintzuk diren aurkitzeko, eta nolakotasun horiek, azaltzeko. Gontzal, zure kasuan beste kultura, instrumentu batzuk ikertzen dituzten hoiekin lanean ari zara? Bai, lehen esan dut ez da, zelan metodologia aldetik eta ikerketa diseinu aldetik, ibili nintzen artikulu eta banabil oraindik artikulu asko irakurtzen zentzu horretan, eta bertan denetarik aurkitu dut. Nik ikertzen dudana berez da trikitizaren iruditeria kolektiboaren garapen historikoa ere bai. Baina, claro, alde batetik iruditeria kolektiboan sartu behar naiz, eta bertan egia da, dauden ikerketak gehienak behintzat oso, zakizelan esan, ez direla oso finkoak, bakoitzak bere erara egiten dituela, eta oso ezberdinak izaten dira. Nire ere bai, batean trikitizaren iruditeria kolektiboa egiten dut ezta. Arreta eman zidan esate baterako, zelan zentro komertzialetan egiten diren iruditeria kolektiboaren azterketak, generoaren araberako ikerketak egiteko ezta, anuntzioak eta kartelak eta aztertzen ziren
desberdintasunak edo bai hori irudi horiek ikertzeko da. Horrek arreta handia eman zidan. Eta beste alde batetik badaude iruditeria kolektiboren inguruan ikerketa zehatzagoak edo gobernuek eta bestelako erakundeek finantzatutakoak esate baterako olako asko da aurkitu nituen Latinoamerikako esparruan auzo marginaletan eta zenolako iruditeria kolektiboa eraikitzen den zentroarekiko eta ez bakarrik hiriarekiko baizik eta munduko beste toki batzuekiko eta izate ziren gehiago zehatzagoak zentzu soziologikoan soziologiatik edaten zuten gehiago eta zentzu horretan propositiboagoak edo izaten ziren ikerketa horiek gero konponbideak aplikatzeko eta horretarako erabiltzen zituzten. Eta iruditeria kolektiboa aparte instrumentuak ere ikertzen ditut, trikitiza bera definitzea, eta hori ez da lan erreza ez. Badaude hor beste ikerketa lan batzu, Gurutze Lasak egin duen adibidez, Aritz Garmendiak ere egin du, hor badaude beste euskal herritar batzuk, horretan lanean, beste euskaldun batzuk horretan lanean aritu direnak. Agian iruditeriaz ari zaren honetan, zure kasuan ulertzen dudanagatik ez da trikitixa jotzea instrumentu bezala, edo erromerian nola erabili izan den, iruditeriaz ari zarenean da, imaginario kolektibo horretan, edo... Azkenean, euskal gizarteak trikitiza nola hartu izan duen, frankismotik ona hori da nire kronologia, hori ikertzen dut, ezta, alde batetik azterketa konparatibo bat egiten dut bere ibilbidea, bere realitatea eta bere iruditeria biak alderatzen ditut eta bertan ematen diren desadostasunak edo adostasunak ateratzen ditut. Era batean, trikitiza modernismoan eta postmodernismoan bietan zelan garatu den, hau ez da alderatzea da, lehenengo bat egitea da, gero bestea ez, ikusteko zelan garatu den, eta zelan hauteman den, bai batean da, bai bestean, eta azkenean da postmodernismoan eta euskal kulturaren berpizkundeaz geroztik, 1960-1970 hamarkadatik, ona, zelan hori dinamika postmodernistetan sartu den trikitiza eta herri kulturaren parte esklusibo izateari utzi dion. Eta, hipotesi nagusia da, naiz eta baserri mundu hori parte batean utzi duen edo behintzat edatu egin den eta beste esparru askotan zabaldu den oraindik trikitiza bera fenomeno kultural bezala hartuta ez bakarrik instrumentua edo estilo dena delako arrogetik esaten nuen oso zaila dela trikitiza bera definitzea, hori Bizkaian esate baterako batik bat soinu txikia definitzeko erabiltzen dugu trikitiza, akordeia besterik ez da, baina Gipuzko aldean badauzka beste kutsu bat, ez da, gehiago estiloarekin edo lotzen da, eta ez dakiz esaten ona zen. Esaten hori, oraindik trikitiza entzuten dugunean baserrira goaz nahi gabe, naiz eta goze eta esnebeltza bezalako taldeek trikitiza, beste mundu batera eraman duten. Eta hor ere aipatu duzu ez, generoaren garrantzia, ez dakit horretan nolako bilakaera dagoen edo badagoen. Hau nire master amairako lana honen inguruan izan zen, bertan ikertu nuezelan emakumeek, 1980 hamarkada baino lehen, trikitiza jotzea debekatuta zeukaten, eta, zelan, apurkan, kopuru aldetik, ikerketa kuantitatiboa izan zen, kualitatiboarekin ere lotu nuen, baina kuantitatibo horretan, zelan gaur egun, gehiengoa izatera heldu diren, hori, Eta musika instrumentu, eskolak ez, musika eskolek ere, nolako eragina izan duten, adibidez, untza bezalako talde batean, edo orain sunerekin ez, trikitia edo goserekin ez, Ines Osinagarekin, nolako bilakaera izan duen, baita ere, agian beste gorputz batzuetan ez ikusten dugulako trikitia eta horrek aurreko astean eraipatu genuen ez beste leku batetik ikusteak eragina duela, influentzia hori duela eta besteengan bide hori urratzeak baduela ez. Erreferenten afera oso garrantzitsua da, izan da bai bere 1980 hamarkadan emakumeak apurkan sartzen hasi zirenean eta bai gaur egun ere kategoria kualitatibo hori bietan oso garrantzitsua da. Esate baterako Maiza Lizarribarrek esaten zuen 1988 urtean lehenda bizitza-txapelketa nagusian aurkeztu zenean, bere referente bakarra aurretik izan zen emakume bakarra izan zela Mamen Maltzeta. Eta berak esaten zuen,
bera ezen ausartzen txapelketara aurkeztera, baina mamen ikusita esan zuen, ni ere bai, nire joango naiz, eta hori gaur egun ere gertatzen da. Bai, zergatik ez, hor duztago alaitz eta maider edo maixate itziar ere ez, aurretik egin dutela lan bat ez, gaur egunera iristeko. Galdetuko dizut zuri ere, baina pentsatzeko, nori egingo zenioke elkarrizketa gai honen inguruan, historia zure gaian zeharrez, esan duzu frankismoaren garaitik gaur egunera arteko norbait trikitilari bat aukeratu beharko bazenu? Oso galdera egokia da, ze oraintxe bertan ari naiz sakoneko elkarrizketak egiten tesirako, eta gaur bertan daukate elkarrizketatako bat Jose Mari Iriondo dengana joango naiz, bera, referente bat izan da. Gai honetan, Loiola irratia bertan figura handia izan zen, trikitizaren edapenean oso garrantzitza euskal kulturaren berpizkundean, eta gero, 1980ko hamarkadetan ere txapelketa nagusiak bera kantoratu zituen, beraz uste dut oso paro izango dela. Bera bezala ere, beste batzuk ere elkarrizketatzen nabil, Inez Osinaga bera egiteko daukat, Maixa, Alaitz, horiek egin ditut, Joseba Tapia. Hor badaukazu ez, pertsona garrantzitsu asko, agian tesia bukatzen duzunean galdetuko dizugu gogokoen zein izan duzun, bitartean, entzulei hor utziko diegu, irakurri tesia, jarraitu Gontzalen lana, hori garrantzitsua da. Eta lagundu divulgatzen eta zabaltzen. Polin, zuri galdetuko dizut, ere Euskal Herrian torturei bide eman dien sistema judizial hori aztertzen aritu zarela, eta beste herrialde batzutako esperientziak ezagutzeko parada izan duzu, nola bai, hori da, aipatu dudan bezala Frantziaren adibidea hartu nuen Algeriako gerlarekin, baina ez bakarrik beste egi batzuk ere aztertu nituen, lehen da bizi Espainia eta Frantses estatukoek hartzezu nituen, eta gero Europako sistemak ere aztertu nituen, eta gero urgunago joan, eta biztan da nik uste dut tortura aipatzen denean ezin dela utzi alde batera Israelen kasua eta estatu batuen kasua. Orduan bi estatuen joera ere aztertu nuen, eta biziki garrantzitsua izan zen ere ikerketarentzat hor hartu zuerako bide teoriko hori ez, hastapenetik aipatzen dudan bide teoriko hori, ze hori beti da, aztertzen duzu Euskal Herriaren kasua, baina zertarako ez. Eta beti behar duzu ekarri ze teoria nahi duzu eraiki, zertarazoaz, eta Eta jendeari beste ikerlariei eta erakasleei aipatzen duelarik Israel eta estatu batuena, hor, ez, gaia hartzen zen interesgarria izaiten ez, horien dako. Eta berez, hartu nuen bidea, beraz zen demokrazia eta torturarena ez. Nolaz, estatu bat iraikitzen den torturarekin, eta nolaz identifikatzen aldugun demokrazia bat bezala ez. Eta beraz nik atera nuen ondorio bat zen, torturatzen den estatu batean, demokrazia kontrolidatorik edo ez da. Eta beraz, estatu batuena eta Israelena ez dela kontrolidatua. Eta hori, zarantzan diarria da, ze gehienetan estatu batuena adibidez jartzen da modelo bezala ez. Eta Espainiarena ere, gehienetan jarri da modelo bezala, baina gehiago transizio demokratikaren ikuspuntutik. Orduan, estatu horiek aztertuz, lortzen duen gehiago aberastean nire lana, naiz eta hastapenetik hori nunbait kuadratua nuen, nik uste nuen argia zela eta evidentea zela, baina hori behar zen ez. Beste ikerlariei mintzatzeko, munduan kokatzeko, tesia bat izaiteko azkenean. Nik uste dut hori eskatua dela, eta hor aipatuko dugu agian unibertsitatearen mundua, baina hori eskatua da, eta hori behar dugu egin, naiz eta gure ikerketaren prozesuan batzutan ez duen toki asko hartzen ez. Hori guk dugu erabakitzen, zein eta raino sartzen ditugun besten kasuak, zein eta raino konparatzen dugun, zein eta raino garrantzia emaiten dugun beste sistemei ez. Eta azkenean nik uste nire ikerketan ez duen toki asko hartu, lan guti eskatu dit horrek, baina bukaeran konturatu naiz agian hori zera garrantzitsuena ez. Beste entzat,
idatzi hori tesia bat izaiteko. Eta hortaz, ohartzen garenean ere, pixka bat konturatzen gara, zeinetaraino balorizatua den gure lana egin duguna rekin, ez? Egin dugun ikerketa hori bakarrik Euskal Herriari buruz edo ez dakit, zalantzan jarri da batzutan eta aipatzen baditugu mugak aipatuko dugu geroago, baina hori, ez? Mundua behar da existitzeko, baina gero zeinetaraino lan horrek baduen garrantzia gure tesean, ez dakit. Eta batez ere agian nazioartean zilegitasun hori lortzeko, ez da, aitortza hori lortzeko guretik hitz egiteak guretzat balioa du eta garrantzitsua da, baina gure ahotsa ere zabaldu dadin eta ezagutu dadin ere beharrezkoa, ez, horrelako beste realitate horiek ezagutzea, ez. Bai, eta gehienetan nire tesia aipatzeko berriz ere, askotan aipatzen da, kasu berezi batzuk aztertzen badira edo hori batzuk eta gure kasuan egi zapaldu bat aztertzen badugu, gure tesia berez politikoa dela, ez? Eta orduan ez dela tesia bat. Eta hori ez dela zientzia. Eta beraz, horrek bermatzen du ere nunbait beste ate batetik sartzea, frogatzeko, ez hori zuzenbideko tesia bada, eta metodo bat erabili dut, eta beste egietan pasatzen dena ere aztertu dut, frogatzeko gure egian pasatzen dena hori dela, ez? Eta nik uste nunbait, zientziak baduera meritu hori, konparaketarenak hasteko, ekartzen duela bestetik zerbait, eta frogatzen aldugu gure egian ere zerbait pasatzen dela, ez? Ez delarik argi edo zalantzan jarria delarik batzutan tortura zalantzan jarria izan da urte askoz, eta orain ere batzuk zalantzan jarria da, eta beraz nunbait metodo zientifikoak eta beste egietan egiten diren ekarpenek laguntzen dute zientzia egiten. Bai, eta gaia ere mai gainean jartzen espazio bat ematen eta horri ere arnasa ematen, ez? Eta horri lotuta galdetu nahiko nizueke ea zuen lana nola zabaltzen duzuen. Aipatu duzue hasieran nazioarteko kongresu askotan agian ez zaretela egon, batzuk behintzat, baina nola egingo zenukete edo nola egiten duzue divulgazio lan hori, zabaltzea, gizarteratzea, ikertzen ari zaretena, eta batez ere garrantzia aitortzea egiten ari zareten horri. Bai, ez da erraza. Nik ere, hori, kongresuetara eta naiz asko joan, baina artikuluak argitaratu ditut, baina beti izan dira artikulu zientifikoak, ez da? Pixka bat dakiten horiei begira, idatzitakoak. Baina adibidez, izan nuen aukera, justu, tesi hasi berritan, oraindik kontratua lortu gabe, horri bilenitzen garai batean, eta horri izan nuen aukera, Alkizako udalarekin batera, Alkizako 18. mendeko autore baten inguruan idazteko liburutxo bat, hain zuzen ere, divulgazio zera horrekin, divulgazioaren helburuarekin, eta ez hainbeste ikerketa zera horrekin, eta oso ezberdina izan zen. Eta niretzat egia esan erronka handia. Ze hor, gainera ez da erraza, ze gauza badazuk zer dakizun edo zer idatzeko zenuken nire kasuan filologo moduan, eta beste bat ze jakin behar duten irakurle horiek, adituak ez direla kontuan hartuta, eta zu ezain frikiak ez direla kontuan hartuta. Orduan, karo, hor nahita ez ezabatu behar duzu informazio bat, edo beste modu batera esan, simplifikatu behar da, nahita ez, baina zuretzat informazio bat kentzen ari zara. Eta ez da erraza. Hori bilatzea. Aurreko saioan Ane Portillok hori esaten zuen, ez? Hizkuntza simplifikatu behar da, helburu batekin eta iritsi ahal izateko, ez? Gure hartzaile hoien gana. Bai, niri ere gertatzen ari zait. Oraintza ari naiz liburutxo bat idazten Euskal Herriko Trikitiz elkartarekin batera, urtero argitaratzen dugu horrelako biografia liburu bat, ez da, jotzaile historiko baten inguruan, eta oingoan ni nabil idazten Romualda Zulogaren inguruan, eta bada divulgazio, biografikoa da, eta divulgazio liburutxo bada,
Eta asko ari zait kostatzen hori, baze, jakinak, pandero jolea zen Romualda, eta nik nire ikerketarekin lotzen ditut bere biziko kontuak, ganera emakumea izan da, Frankoren sasoian jotzen zuela, beste Maurizalde Iturriaga bat izango balitz bezala, eta ez da bat erraza. Azkenean, ze informazio eskutatzen duzun, ze hizkuntza erabiltzen duzun, ohituta gaudelako, beti zientziara eta oso hizkuntza teknikoa erabiltzera eta gozoa izan behar du, eta ez da bat erraza, arrazia daukazue. Ariketa hori egitea, profesionalak behar dira agian. Polin, nola ikusten duzu? Ez dakit profesionalak ala ez, baina ez naiz hain ados, baina normala da. Ez ados izaitea beti. Nik uste dut divulgazio lana baduera zer ikusirik irakaskuntzarekin. Eta gero ez dugu denek erakatsi edo ez ber maneran, baina nik maitatu dut hori, eta maite dut hori egitea, ze nonbait batzutan iduritzen zaut laguntzen digula pixka bat distentzia bat hartzea gure obiektuarekin. Ze gehienetan sartuak gara eta uste dugu ez dakigura besterik egiten. Eta distentzia hartzen dugurarik eta besteei, ze azkenean gutxi dira, ez dakit, tortura azterzenutenak edo trikititxea edo ez dakit. Nonbait jende ermintzatzen gira ez, eta badugu impactu sozial bat divulgazioarekin, eta ez dakit lagunei kondatzen duzurarik zer egiten duzun, batzuk ez dute galderarik pausatzen, baina beste batzuk, bai. Divulgazioa egiten duzu, eta nire ustez behar da ere kendu mutxira hori ze. Divulgazioa da, zuk kondatzen duzu zure ikerketa, normal. Itz normalekin, eta gero bai, behar duzu ongi egin, ulertua izaiteko, baina hori pedagogia da nire ustez. Eta bai, bien arteko lan bada, eta gian kerlariari galdegina den zerbait da orain, eta nire ustez beti galdegina izan denaz, irakastea nire ustez nunbait tresnak emaiten dituzu eta ikasleei, ez da divulgazio puroa, baina nunbait bada hori ez, pedagogia eta obiektuaren arteko lotura bat, eta ez dakit. Zaila izan daiteke batzutan agian lar sartuta gaudelako egiten ari garen horretan, eta zuk esaten duzuna, ez da apur bat begira zabaltzea eta ondo datorkigu guri ere, baina badago ere Udako Euskal Unibertsitateak antolatzen duen txiotesia, beti bi aldiz parte hartu dut bertan, eta bietan gertatu izan zait oso zaila egin zait sei txiotan nire tesia saltzea da hori ere divulgazioa da azkenean, ez da zure ikerketa pizka bat simplifikatzea, pizka bat asko simplifikatzea, eta bai ariketa oso ona da, tesiaren, kasunetan tesiaren ze puntutan zauden jakiteko eta apur bat kokatzeko, eta bai, zuk esaten duzuna, didaktikarekin ere zerikusia izan dezake divulgazioak, baina horretarako ere, da ikusten duzu, igual, gehiago balio duzula zentzu horretan ez, baina, benetan niri asko kostatzen zaidala, zer aukeratu, zerrez nola esan, guztia, ondo egin nahi duzulako. Ez dut egan egisazenik, Askotan agian txiotesian ere gertatzen da, tesiaren hasieran bazaude, edo erdian edo bukaeran manin bazaude, desberdina dela ere daukazun ikuspegia, zure tesiarekiko ere, zenbat maite duzun ikertzen ari zaren hori, edo zenbat gorrotatzera iritsi zaren, horre ere, ibilbide horretan, eragina daukalako ez. Bai, eta nik uste du gainera, hori, zuk esan duzuna, saiatzen zarena zure ondokoei azaltzen zertan ari zaren, eta dituak ez direnean ondokoak, badela zuretzako ere froga bat. Jakiteko zenbat kontrolatzen duzun edo benetan ea kontrolatzen duzun gaia. Niretza bentzatala da. Eta ea zure gaia interesgarria den, ala ez? Hori bai. Totalmente. Zuretzat agian izugarria da, eta albokare kontatuta. Nire lagunak frik izaten didate, demora guztia. Eta esate baterako nire amari galdetuko bazenio zer ikertzen duzure semeak, ez luke jakingo esaten. Ez luke jakingo esaten, zerik. Trikitiza, ez da. Baina zer. Agian beste ikerlari podcast bat egin dezakegu, familia eta lagunekin. Hemen botatzen dut aria. Aber zer ulertzen duten egiten ari
ari garela, edo ari zaretela, ez? Nik uste dut hori dela erronketako bat, ikertzen du ezakit zer gaien inguruan, eta tesi bat egiten ari da, baina ezakit oso ondo zer den tesi bat egitea, eta bueno. Eta gu, gizarte zientziatakoa gara, baina zientziak horretako ingenieroak eta, boa. Bai, naturzientziak hor daude, ez? Izkilarriz, zientziak, egiten duten horiek, ez? Ez nuena esan hori gutxiago denik ez zerre, baina egia da eurenak ulertzeko askoz ere teknikagoak izaten direla, eta, bueno, zentzu horretan esaten. Bai, eta askotan ere, divulgazio lana egiten dutenak, beste ohitura batzuk dituzte, eta beste lan bat. Baina, gurera etorriko naiz, eta bai jakin nahiko nukena da, 0 kilometro ikerketa egiteak zein muga dituen zuen ustez, edo zuen alorrean, Polin, nola ikusten duzu? Muga asko ditu, nik uste dut, bait ere, naiz eta beharrezkoa den. Aipatu dudan impactu sozialaren ikuspuntik edo, nik uste dut alde hortatik badela olako presio bat, agian komplexua edo zaila dela pixka bat kudeatzeko, ze zure ondorioak goitatuak dira. Norbaitek so egiten zaitu, ez? Ez zira ari ikerketa egiten zure gela propioan, eta jazta. Ez, ari zara egiten jenderte batiz, jenderte batean kogatzen zira, anitzetan divulgazioa egiten bauzu, anitzek badakite ari zarera egiten, eta beraz, itxoiten da, ez? Itxoiten da emaitza hori. Eta batzutan, emaitza jendeak ez dute gustukoa. Eta hori posibilitate bat da, edo erraten dute, bakarrik hori frogatu duzu. Bai, eta hori da. Edo hori ez algenekien dagoeneko, ez? Hori da, nire kasuan, ez dut ondorio, hola, wow. Ondorioa da guk baginakien, ez? Baina beste frogatzen digu. Erakustea, ez? Niri ere inoiz gertatu izan zait, ez da. Zuke ikertzen duzu nola trikitisa bazerretik atera den. Hori bagenekien, ezagutzen dugu goze, ezagutzen dugu tapia eta leturia. Baina ez da bakarrik hori da, ikerketa askoz ere zabalagoa da, eta zure metodo zientifikoa, zure lana egiten duzu, eta ez da bakarrik hori ez. Eta, mugen inguruan ere, euskal kasura ekartzen badugu egia da, gurean askotan, lehen laginaren kontua aipatzen zenuena ez, ez dugu askorik izaten. Eta nik hori izate baterako nire marko teorikoa eraikitzerak orduan nabaritu dut, zelan, nik hori euskal kulturaren berpizkundaren inguruan hitz egin behar dut, bai ala bai, eta horren inguruko bibliografia zientifikoa ez dago, guri dagokigu egitea, ez da, kristoren utxune zientifikoa dagoelako zentzu horretan ez, eta, mugak esan nahi dut, azkenean, betikoa kultura gutxitu garelako, ez garelako kultura hegemonikoa, euskaraz eta euskal gaien inguruan orain dela gutxi, hasi garelako orain dela gutxi, relativamente kakotzen artean, hasi garelako ikertzen, eta mugak beti daude hor, esan nahi dut, gure kasuan nahiko nabaria dela esango nuke. Bai, Olatz, nola ikusten duzu? Bai, gure ikergaian, gure alorrean, hobeto esan da, ikergaiaren aldetik enuk esango mugari dugunik. Are gehiago, nazioartean ere oso harrita piztu du euskarak, ezagutzen ditugun hizkuntza familiekiko ezberdina delako, eta alde horretatik ez dut uste gutxiago edo gutxiagotzat hartu izan denik euskararen ikerketa. Baina gure ikerketako emaitzak plazaratzeko edo erabiltzen dugun hizkuntzaren aldetik. Ze, orain arte bentzat gehienaguk euskaraz argitaratu izan dugu, eta horrek muga batzuk hartzen ditu, eta da euskaraz ulertzen duenaren gana soilik iritsi gaitezkela, ez da. Orain kontua aldatzen ari da, ikerketa bera ere globalizatzen ari da, eta aldatzen ari da kontua, baina alde horretatik hizkuntzak mugatzen gaitu, jendearen gana iristeko orduan. Zabaltze horretan ez da. Baldin eta euskara erabiltzen badugu. Gehienetan egin dugun bezala orain inglesa ere gerez eta gehiago sartzen ari da.
Bai, eta horrek badakar ere bestalde batetik euskaldunak direnak edo berez euskararen alde egingo luketenak ere beste aldera erortzen direla eta ez da hori kalte egiten dugu azkenean. Gure komunitatea berez txikia bada, txikiagotu egiten du sistema guzti horrek, ez? Bai, bizka bat prestigiori lotuta ere badagoen gai bat da, ez? Eta prekarietateari lotuta ere bai izan behar da. Azkenean, guk beste hizkuntza batean inpaktua lortu nahi badugu ez da bakarrik. Gure ikerketa nazioartean zabaldu nahi dugulako eta ezagutarazteko grina daukagulako hori ere bai. Baina azkenean, tesia egina eta gero lan egin nahi dugu eta akreditazio bat lortu nahi dugu unibertsitatean, ez mundu guztiak ez du hori nahi, nire kasuan bai. Eta horregatik, makurtu egiten gara beste hizkuntzetara eta gure nahi esan nahi dut, unibertsitatearen sistema bera da guri kalte egiten digun azkenean ez. Bai, kasu horretan unibertsitateak nolabait ere errekonozitzen du euskaraz egiten den ikerketa, baina ez da gauza bera euskaraz egitea edo ingelesez egitea, ez? Divulgazio edo zabaltze zientifiko horretan jende gehiagorengana iristen da eta nolabait esateagatik artikulu horren pisua askoz handiagoa da, ez ingelesez egiten duguna. Eta pena handia ematen du gainera, Euskal Herriko Unibertsitatearen kasuan behintzat, erakundetik bertatik ez dela konponbiderik proposatzen eta askotan ikerlariak babesgabe aurkitzen garela, bertan konponbide bat eman, esan nahi dut, konponbideak bertatik etor litezkela, eta, momentuz, ez dakite, orain arte egon den gobernuan ez da horrelakorik somatu. Eta oso penagarria da egia esan. Bai, eta horretan ere, euskarazko tesia egitea ere apostu bat da, nazioarteko tesiaren balioa hartzen du, eman dira pauso batzuk, baina oraindik badago bide luzea, eta gero irakaskuntzan ari garen ontzat, zailtasun bat gehitzen zai horri ikaslek euskarazko testuak eskatzen dizkigutelako, euskaraz matrikulatuta daudelako, eta munduko zentzu guzti hori dauka, ez? Baina askotan material hori argitaratzerakoan zailtasunak ditugu. Baina, dena ez da irakaskuntza, dena ez da unibertsitatea, ez da, Polin? Ez, eta nahi nuke azpimarratu ala ere hemen nahizerako, Ipar Euskal Herrian ez dela aukerarik tesiak euskaraz egiteko, ez? Ez dut egan nahi privilegio bat dela hemen, egan nahi dut gu oino zapalduagoak girera agian, ez dakit. Baina, justu hori aipatzeko, eta mugak aipatzen genituenean, agian badira beste muga kategoria batzuk ez. Nik ukandut gogoeta oso luze bat jakiteko elkarrizketak egingo nituenez edo ez, torturatuak izan zirenei. Eta ni euskaruna naiz, Ipar Euskal Herrian bizi naiz, gaztelera ere badakit guti gora bera, frantsesa ere bai. Eta orduan, bazen aukera, ez? Bazen aukera elkarrizketak nik eramateko. Eta gero, jenden zenbakiak ukan nituen, jende horiek deitzeko eta jakiteko nahi zuten ez elkarrizketa batekin edo ez. Eta hor, oso gaizkero egin dut, ari nintzen, ze ari naizen hortan. Ez naiz psikologoa, ez naiz soziologoa, zuzenbidekoa naiz, eta ze ari naiz ez. Egiten, hor, eta zergatik. Korpus bat bada, ez da ezaguna, baina bada korpus bat, egan nahi badira testigantzak. Eta bi aste berantago edo erabaki nuen enuera eginen. Nintzera joanen jendea elkarrizketak egitera, eta agian ez banu ukan hurbiltasun hori jende horrekin egingo nuen, eta akats bat izango zen. Orduan, muga bat izan daiteke, baina ez bakarrik ez, eta ezakit agian nik uste dut akats bat izango zera, agian egingo nuen eta etzen akats bat izan. Baina hori, ez dakit. Badu zerbait berezi ere tokiko ekerketak eta gure kasuetan ez, ukaiten alditu ondorioak. Eta hau bat da, nik ez dut elkarrizketarek egin. Uste dut erabaki onena izan zera. Agian beste bat hartuko nuen, baina
Bai, kasu askotan ere, askotan hitz egiten delako, ez, birmitimazio prozesu bat suposatu dezakela, persona horri berriro gogoraraztea, bizipen horiek, presente bihurtzea, migrazioaren kasuarekin gaur egunean ere, uste dut antzeko gertatzen zaigula, askotan testigantzak behin eta berriz kontatze horreko, azauria behin eta berriz irekitzea suposatzen duelako, eta ikertzaile modura ere galdera planteatzen digu, ez, zergatik kontatu behar dut neri hau, jadanik kontatu du, nor naiz ni, zein zilegitasun daukat hau egiteko, ez. Orduan, hor badaukagun ikuste dut ere erronka, ardura ere, ikertzaile modura, eta gai hau mai gainean jartzeko beharra ere, ez. Askotan ikertzaileok egiten dugunean lana, gure ikuspegia garrantzitsua da, baina baita ere gure izaera hori edo prestigio hori, ez? Beste persona baten aurrean gaudenean autoritate hori bihurtzen garelako, eta horrek, sortzen dituelako gatazkak ere, ez? Orduan, nolako ikerketa egin nahi dut, nola planteatzen dut, hau ere bada, ez? Ikerketaren azpiko beste gai bat, ez da? Bai. Gaurko saioari bukaera ematen joateko eta pixka bat gaiak aldatzeko, gustatuko litzaidake aurreko astean bezala, zuetako bakoitzak ekarri duzuen objektu hori erakustea, agian zurekin hasiko naiz, Olatz? Baina ez naiz oso originala izan, nik uste dut 10 objektu ekartzeko aukera edukiko bagenu, denok hau ekarriko genukela. Hori. Denetan dagoela, aurreko astean ere ekarri zigutelako. Bai, eta ez digu harritzen. Bai, nik ordena portatila ekarri duze, dena hemen daukat. Testuekin nabil lanean, baina lanean hasi aurretik, hor egin behar izan dut aurreko lan bat, eta ditugun testuak guztiak transkribatzea. Bai. Gero, lan handia izan degi esan, baina, batzuk ja banituen, lagundu diate, besteek ere, beste batzuk ere badabiltza testuakin eta lanean, baina hori, egin dut, geroko lana errazteko ez da, eta gizan orain, ezaguarri bat edo ikusi nahi badut non dagoen edo, bilaketa egitea askoz erraxagoa da. Bai, eta ez dagoen digitalizatuta testu batzuk hauek? Batzuk bai, beste batzuk ez, horregatik. Jadanik artxibo lana egiten ari zara ere, ez? Lehendik ezagutzen genituen testuak dauzkate, baina gehien bat ezaguna dira gure artean. Ados. Gero jende artean agian ez dira emeste ezagutzen, gure artean bai. Eta gero, agertu da baita ere testu berriren bat, aurrerago zabalduko dezute hori. Momentuz, isiliko baina bai. Bai, eta galdetu nahi nizun, ez testu hoiei buruz, baizik eta landu dituzun testuei orokorrean eta jaurteak dituztenen, baten bat badago horrela zerbait berezia kontatzen duena, edo olako, ez dakit, kotileo pixka bat daukana, edo saltxa pixka bat daukana, edo... Nire kasuan, zeri buruzkoak dira. Aspergarri xamarrak dira. Gehienak, euskaraz oroarre, dotrina dira, kristau dotrinak. Gehienak. Zepena. Bai. Eta gero baditugu, gutunak, familiarteko gutunak, bertsuak. Pixka bat. Bai. Pixkat entretenitzeko ere. Eskertzen da, ze bestela... Pixu egiten da. Nik egizan... Pixu bestela. Bai, saiatzen ez gehiago, edukiari baino hizkuntzari begiratzen, eta horrek salbatzen nau. Hizkuntzak entretenitzen nau. Baina bai, bestela, hori eskutitzak, antzerkiren bat... Hortik pixka bat dago. Gehienak nabarmen. Elizaren inguruko... Bai, bertsoak, gutunak. Egipton eta inguru horietan badaude, batez ere garaibateko testamentuak, eta nori utziko zioten dirua, eta nori bere, ondasunak, eta hor bazegoen saltxa oso handia, eta zergatik bizilagunari, eta ez semeari, edo, hor ere bazauden beste saltxa batzuk. Gontzal, zure obiektua? Nik soinu teknikariak lehingo nau, baina nik panderoak Txilik atera du, Bai. Badago. Panderoak arri dut, neukan trikitiza, soinu txikia parkatu. Bizkaitar naiz eta trikitiza ditzen dio soinu txikiari. Soinu txikia ekartzeko aukera, baina, panderoak arri dut azkenean eramangarriagoa delako.
egia esan. Trikitisarekin una etortza da egin ezakeen, baina... Eta nian libratu zara eskatuko genizulako zerbait jotzeko. Bai, da, eskara bazea hau, ez dut kontroletan nahi ondo. Bai, dakarri dut pandera bai, apurbeta saltzeko hori. Trikitisa kontzeptu horretan zelan, badago horrelako adostasun bat esaten duena, trikitisa soinu txikia da panderoen arteko biko hori dela, ez? Bizkaian kenduta. Eta zelan, bertan, ematen den harreman horretan, panderoa, perkusio instrumentoa izategatik ere, askotan bigarren mailako bezala ere hartu izan den. Hau, masterra mailako lanean ere lotzen nuen, emakumeen paperarekin, ez da, emakume trikitilarien paperarekin. Zelan, 80ko hamarkadatik aurrera kopurua igotzen hasi zen arren, gehienak panderora mugatuta geratzen ziren, eta soinua oraindik gizonen privilegio bezala edo hartzen zen, ez da. Eta bai, azkenean hori, soinu txikiak daukan gauza importantea eta bere arrakastaren gakoare izen dena da oso musika tresna osotua dela, ez? Bi botoi iara dauzka, bi eta bi, lau, guztira zen nahi dut, bi eskuekin joten da, eta azkenean batek pisu melodikoa dauka, bestak pisu harmonikoa dauka, eta gero perkusioa eranzten zaio, eta trikitilariek ikusten ditugunean askotan, pandero jolak eta hobeto edo gaizkiago egin dezake edo dena delakoa, eta estilo pertsonala izan dezake, baina egia da askotan soinularia ikusten dugula, benetako musika esango dugu perkusioa ez dena berak egiten duelako, ez da. Baina bai, klaro, nire ikerketa trikitiza denez, kontu hori kontutan izatea oso garrantzitsua iruditzen zait. Eta bitxiare bai, ez da, zelan, bertan, harreman hori ematen den, bien artekoa. Igual ez da oso zuzena esango detena, baina ikasten degunean, ez, txirula jotzen, txirula jotzeko balio ez zuenak ez irukila jotzen. Barri, eta oso ona bazara silofonoa. Eta oso ona bazara silofonoa. Denetik daukagu hemen. Eta, Polin, zure oiektua. Ez da, oiektu, bueno. Ara. Kasko batzuk ekarri dizkigu. Kasko batzuk entzun gairoak. Orduan, ez duz ezer ikusirik nire tesiarekin, dut. Bueno, izkutuko loturaren bat eukinko du. Bai, badu lotura handia lanarekin, tesiaren lanarekin, idazkerarekin, ez? Uste dut, erosi ditu dela tesiar hasi nintzerarik idazten benetan. Eta gero ezin kenduz ari izan niz. Musika egunero entzuten nuen. Eta gero konturatu naiz hori egiten nuela. Momentuan, kontua da, hastafinean baduela bulego konpartitu bat, nire tesi zuzendariarekin, gainean, eta azpian beste lankidekin, ez? Presioa. Eta orduan presioa bazen, eta gainera ezin konzentratuz, orain eganen dut, tesi zuzendariak egiten zituen bere bilkura gainean, eta dena irekia zen, eta dena entzuten genuen, eta gu azpian, ez? Eta baita ere ordenagailuz idazten ari ziren besteen tekla. Hori da. Eta orduan denak hasi ginen, gure entzun gailu egin, eta nik banituen batzuk beti hausten ziren, eta egun batez egan nuen nire burari. Erosi egiazkoak, ez? Eta hori egin nuen, eta izan zen nire, uste dut nire, ez dakit. Autopari honena, Hori da, eta gero, ez dakit, bukaeran gogoten dituen, ze egunero entzunta gero zuratzen nintzen, pixka bat. Behar gauzak entzuten dituen gainera. Ez dakit, piskat zozo birakatu nintzen, ez? Ez ere burumainak ez zuen gehiago parteka zer zen musika hona, txarra, behar nuena, ez nuena behar, ez dakit. Eta hori izan zen, ez? Nire soinu banda, edo nire tesiko soinu banda, ez dute ganen nun entzuten nuen, badoken ere entzuten nuen, hori gaiten aldugu. Eta hori, beraz, bai, lagun bat eta ez dakit, presentzia bat, nun bait. Laguntzen adigun presentzia bat. Bai, askotan obiektu batzuk zuzenean lotuta egoten dira, gure ikerketari, baina beste batzutan baipatu dugun bezala, ez? Zeharka eragiten diguten obiektuak dauzkagunik, hemenatzean dauzkat nire obiektuak, balea bat, itsasoari ere referentzia egiteko, ni tesia Durangon bizitzen aritu nintzenean egin nuen, eta azkenean itsasoa falta motatzen nuen, baina bai
arnas hori ematen zidala, askotan behar nuelako, ez, patxada hori, eta agian zure kasuan bezala ere isolatzeko tresna baztelako, horretan murgiltzeko, kontzentratzeko, ero kaskoak kendu mundura atera, eta batzutan gogorra da, kontraste hori, baina, bueno, bizirauten dugu. Eta bestea, liburu hau, Sabanako Leo erregearena, literaturak, liburuek ere, poza ematen digutelako, hau aukeratu dut ere, Leo delako etxeko erregea, eta, bueno, etxe horretatik ere, mundurako jauzi horretan, nolako garrantzia duen, literaturak, marrazkiek, eta, bueno, guzti honek ere nola elikatzen duen, ez, gure ikerketa, entzuten dugun musika, irakurtzen duguna, ez bakarrik ez bakarrik artikulo zientifikoak, edo kongresuetako ponentziak, eta, bueno, hortik pixka bat ateratzeak ere arnasa ematen digulako. Eskerrik asko hiruoi, gaur hemen egoteagatik gurekin, oso interesgarria izan da ere plazaratu duzuena, pixka bat gehiago ikasteko aukera eman digozuelako. Zuei ere, zorte onona opa dizue zuen ikerketetan, zuen ibilbidean, eta espero dugu etxean zaudetenok aukera ematea datorren saioan gurekin egoteko, entzun ikasi eta sentitzeko UEUk euskaraz sorturiko podcastean. Datorren astera arte.